Grabatzen ari garen unean gaueko 12:06 minutu igaro diren honetan, Realak eta Atletico Madrilek kanoetan jokatu duten iEsports Ligako 9. jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Norgehiagoka azkenerako bana amaitu da lehen minutuan. Julián Álvarezek aurreratu du Atletico Madrid eta 84. minutuan egin du berdinketaren gola Luka Susicek. Bi taldei dagokienez oso dinamika negatiboan iritsi dira, batetik Realak Anderlechten aurka anoetan porrot mingarria jasan zuen ostegunean, bat eta bi Europa Ligan aldiz Atletico Madrilek are porrot mingarriagoa jasan zuen, kasu honetan Lisboan Benficaren aurka 4-0 gurtu baitzituzten koltsoneroak Lisboarrek. Honen bestez, gaurko norgehiagoka honetan dinamika hori aldatzeko asmotan iritsi dira bai Imanol Alguazil eta bai Txolo Simeone, eta Imanol honako 11 honekin zela iratu da. Remiro izan da ATP-an, lauko lerroa atzealdean Jon Mikel Aramuru eskuinegaletik, Javi López ezkerregaletik, Zubeldia eta Ager da atzealdearen erdialdean, zelai erdian Zubimendi aritu da euskarri moduan Xuxitx eta Sergio Gomez barnek aldean laguntzaile zituela, eta gero goian hiruko lerroan eskuinaldetik Take Kubo, ezkerraldetik Xeraldo Becker eta golaren arduradun goian kapitaina Mikel Oyarzabal izan da. Atletico Madridi dagokionez, Simeone bere ohiko sistemarekin irten da, Jan Oblak izan da ATP-an, bosteko lerroa osatu du kasu honetan Javi Galan eta Nahuel Molina hegaleko jokalariak zirela, eta Lenglet ezkerraldeko erdiko atzelaria, Jimenez erdiko atzelaria eta Bitzel eskuineko erdiko atzelaria, zelai erdian Koke, Gallagher eta Barrios aritu dira, eta goian Julián Álvarez eta Griezmann. Atletico Madrilentzat ezin hobeto hasi da egia esan norgehiagoka, izan ere Antoine Griezmannek baloi bat, lehen minutuan goitik etorritako baloi bat oso eroso kontrolatu du, Realaren atzealdea oraindik ere lo zegoela zirudien, ez zirela norgehiagokan sartu. Griezmannek Julián Álvarezi eman dio, eta Julián Álvarezek ederki gurutzatu du Alex Remiro gainditu. Egia esan lehen zatiko aukera bakarra edo horixe izan da, izan ere Simeoneren planteamendua nik uste ez dela egokia. Iruditzen zait jada badirela urte batzuk pixkanaka bere diskurso hori edo erretzen ari da, ez da gaurkoan ere prentxaurrekoan esan du eurak euren liga jokatzen ari direla, bai, baina euren liga jokatzen ari dira 200 milioi merkatuan gastatu eta entrenatzaileak 27 milioi kobratzen dituen talde bat, ez? Orduan hor oreka oso zaila da, hor talde bakoitzak bere exigentziak dauzka, bere kirola eta planteamendua ikusteko modua dauka, zalantzari gabe, baina iruditzen zait Atletico Madrilena ez dela bat ere pentsakera egokia, eta gaurkoan ikusi da. Lehen gol horren ostean erabat atzean sartu dira, denbora galdu, epailea Diaz Emera eskuderos izan da gaurkoan, egia esan iruditu zait ez dela ongi egon, ez du horrela akats larririk egin, gero aipatuko dugu, behar bada bat egin baitu, baina orokorrean ez du akats larri egirik ere egin gaurkoan, baina bai Atletico Madrid iruditu zaidala asko baimendu diola, batez ere ateko sakeak eta ateratzen denbora asko galdu dute koltsoneroek, eta gero erabat atzean sartu dira, Realari utzi diote erabat baloia, Realak ongi mugitzen zuen alde batetik bestera, Take Kubo saiatzen zen ohiko moduan, eskuinalde horretatik sekulako arriskua sortu du beste behin ere Nipoiak, eta alde horretatik behintzat Realak esan daiteke arrisku apur bat sortu dela, baina Xeraldo Becker ezkerralde horretatik egia esan gaurkoan ere erabat desagertuta ibili da. Gu diskotekan gertaera tamalgarri hori izan zuenetik, egia esan ez da bere onera itzuli, ez da gutxiagorik ere lesionatuta egonda, gero Erroman Nizan minutu batzuk jokatu zituen, baina gero berriz ere lehengoan Valentziaren aurka minartuta geratu zen. Egia esan Xeraldo Becker oso denboraldi irregularra egiten ari da, eta iruditzen zait beste aldetik, eskuinaldetik, eta hau jende guztiak partekatzen duen iritzia da, askoz ere hobeto jokatzen duela, eta gaurkoan Imanolek behintzat bere aldeko apustua egin du hegal horretatik, ez zaio ongi irten,
proba, eta hori gertatu da. Eta gero, Sergio Gomez ikusi dut oso parte hartzaile, Jon Mikel Aranbururena, ikeragarria da, zeinen ederki gelditu duen Antoine Griezmann gelditu behar zuenean, gero Atletico Madrileko jokalariak zetozenean zenolako indarrarekin sartzen zen baloia garbi kentzeko benetan sekulako eskuinegalekoa dauka Realak Jon Mikel Aranbururekin, behar bada erasoan ere zerbait falta zaio oraindik ez da egaleko jokalari bizi horietako bat, bala baino azkarrago lasterka egiten duen horietako bat, baina benetan oso inteligentea da, oso ongi eusten dio aurkariaren engainuari, eta ezinbesteko jokalaria Imanolentzat. Orain bihurtu da ezinbesteko jokalaria, hainbat saiakera egin ondoren eta zelaierdian Susicek ere ezin zuenean protagonismo handirik izan, gainera Atletico Madrilek atzealdea oso ongi kontrolatua zuen. Takeku erabat oztopatua zuten Antoine Griezmann une oro takeku horekin zegoen, eta Antoine Griezmannen norgehiagoka ipagarria izan da, zergatik bera izan delako beste behin ere Atletico Madrileko jokalari honena, 33 urte ditu, eta oraindik ere Atletico Madrileko jokalari honena da. Benetan adjektiboak ere amaitu egiten dira, izen ondoak ere amaitu egiten dira jokalari honen inguruan hitz egiterakoan, ze jokalari den, zeinen ongi ulertzen duen jokoa, Simeonerekin hasieratikan egin zuen konexio hori, gero Bartzelonan eten bat izan zuen, baina berriz ere itzuli da, eta berriz ere konexio hori lortu du zalantzari gabe Antoine Griezmannek, eta gaurkoan beste behin ere ikusi da nola Takeku erabat jokoz kanpo utzi duen, saiatzen zen baloia hartzen zuenean Kubo Griezmannen gandik askatzen, baina ez du lortu, eta Jon Mikel Aranburu esan bezala nahiko kamuts, eta eraginkortasunik gabe esan lehen zatian Reala naiz eta Atletico Madrilek baloia nabarmen eman dion. Bigarren zatian, Imanolek Atletico Madrilen planteamendua ikusita erabat erasora joatzea erabaki du, kasu honetan Javi López kendu du. Javi Lópezen norgehiagoka ez zait asko gustatu, batez ere iruditzen zait Nahuel Molina eta Julián Álvarez eta Pablo Barrios oso azkar joan direla, oso erraz joan direla bere galorretatik, gero erasoan ere kamuts xamar, eta oraindik ere ez diogu Javi Lópezi norgehiagoka antologiko bat, edo behintzat norgehiagoka ona egin duen horietako bat ikusi. Bere ordez Brais Mendez atera da, eta horrekin Imanolek Sergio Gomez barnek aldetik ezkerre galera bidali du. Barnek aldetik egia esan gehiago gustatzen zait Sergio Gomez, batez ere Valentziaren aurka iruditzen zait asko eman ziola Realari, aurkaria sorpresan harrapatzeko jokalari oso egokia da, baina ezkerre galetik jokatzen du bere Sergio Gomezek, eta Imanolek bere postu horretan ipini du. Braisek partida egona egin du, parte hartzaile aritu da, egia da esan dugu Atletico Madrilek oso ongi zituen bere lerroak lotuta, hor zelai erdian batez ere Kokek, Galagerrek eta Pablo Barriosek oso garbi zuten zer egin behar zuten, Jimenez eta Bitzelek ere goitik antzetozen baloi guztiak moztu egiten zituzten, Javi Galan ere nahiko erne ikusi dugun Nahuel Molina, eta Atletico Madrilek orokorrean kontrolpean zuen partida, baina ez zuen baloirik. Hor bigarren zatian egia da, pare bat aldiz edo kontraerasoan irteten saiatu direla, baina ez zirudien golerako bokazio handirik ere zutenik, eta egia esan hori akats handi xamarra iruditzen zait Txolo Simeoneren partetik. Eta gero, minutuak aurrera joan ala, Imanolek Xeraldo Peker kendu du, esan dugu ez duela bat ere norgehiagoka ona egin, alde horretan ez du normalean errendimendu onena ematen, bera askoz ere gehiago baita hanka honetikan, hanka honaren aldetik jokatzeko jokalaria, beste aldetikan izkin egiteko kanporakako eta barnerakako mugimendu horiek ez falta izan zaizkio Xeraldori, abiaduraz ere beste aldetikan iruditzen zait biziago egiten duela lasterka, eta bere ordez Ander Barrenetxe atera da, eta inbatean aldatu da honekin norgehiagoka, naiz eta Anderri oraindikan ere pixka bat txispa falta zaio, lehengoan izan altzen, lehengoan nahiko ongi ikusi genuen, Valentziaren aurka, Nizaren aurka ere lehen zatian oso ongi aritu zen, baina gaurkoan pixka bat gehiago kostatu zaio, eta, hala ere, bera zela jantzela Realaren irudia erabat aldatu dela esan daiteke. Atletikok lehen aldaketa
64. Minutuan egin du, kasu honetan Gallagher kendu du eta Rodrigo de Paul atera, Gallagherren inguruan esan behar dena da, bai esan ez dugula ia ikusi norgehiagokan, esan nahi dut. Atletikok baloia hartzen zuenean bai, bera jaisten zen baloia jasotzera, baina orokorrean erasoan eta nahiko kamuts ikusi dugu, hor jaurtiketa bat egin du, egia da eta hementxe ikusten dugu Atletico Madrilen estadistika, 4 jaurtiketa guztira 3 joan dira horietatik kanpora eta bat 3 zutoinen artetik jaurti duten bakarra barrura joan da. Beraz, horrek esan nahi du Alex Remirok geldiketa bat egin behar izan. Geldiketarik ez duela egin eta gol bat jaso du, baina horrek gaizki hitz egiten du Atletico Madrid eta egia esan. Eta bere ordez, Rodrigo de Paul atera da. Rodrigo de Paul atera denean, Atletico Madrilek bazirudien pixka bat erasokorrago jokatzeko bokazioa edo izango zuela, baina ez berdin jarraitu du, hor sendotasuna eman nahi izan dio zela erdian, apur bat freskotasun hori, Reala ere pixkanaka gehiago estutzen eta Atletico Madrid atzerago sartzen ari baitzen, askoz ere azkarrago mugitzen zuten baloia txuri urdinek, Atletico Madrid pixkanaka fisikoki ere jeisten ari zen, eta horren ondorioz egia esan Rodrigo de Paulen sarrera egokia izan da. Gero minutuak aurrera egina ala, Alexander Sorloz txistu artean sartu da Norvegiarra, sasoi batean, edo bi sasoitan hobeki esan da Realean aritutakoa. Julián Álvarez ordezkatu du. Julián Álvarezek gola egiteaz gain, Atletico Madrilen jokoa ikusita ez du ezer gehiagotarako aukerarik izan. Lehen gol horretan asmatu du eta hortikan aurrera erabat desagertuta ibili da. Pare bat baloi edo kontrolatu ditu area barruan, baina bestela iruditzen zait horrelako jokalari baten talentua gehiago aprobetxatu behar duela Atletico Madrilek, eta horrelako jokalariek errendimendu hobea edukitzeko batez ere iruditzen zait Atletico Madrilek baloiari ezin diola uko egin eta partidak dominatu egin beharko lituzkela. Hor ere Sorlozekin ez da ezer aldatu, Sorloz nahiko desagertuta ibili da, area barruan pare bat baloi edo kontrolatu ditu, iruditzen zait gainera baloia edukitzeko atera duela Alexander Sorloz, baina esan ez zaizkio asko iritsi ere, eta 83. Minutuan aldaketa bikoitza egin du Javi Galan eta Griezmann kendu ditu, Antoine Griezmann esan dugu leku guztietan zegoen, goleko pasea berak egin du, baina horrez gain defentsan esan dugu Txoloren jokalari bada, azkenean Simeoneren jokalari bada, Simeonek esaten duena oso ongi ulertzen du, oso ongi pertzibitzen du frantziarrak, eta gaurkoan beste behin ere hori erakutsi du, nola kuborekin egon behartzenean hortxe zegoen takerekin, erasoan atera behartzenean bera zen orkestrako makilla zeramana, dena egin du ondo egia esan Antoine Griezmannek, eta Javi Galan kendu du baita ere, Javi Galan etzen minutu asko edukitzen ari, lehenguan okerrez badimanago Real Madrilen aurka izan zituen lehenengo minutuak, eta gaurkoan erasoan nahiko kamuts ikusi dugu, egia esan, baina defentsan nahiko seguru, hor gainera 80. Minutuan falta bat egin diotakeri eta ondorioz txartela ikusi du, eta horrek noski eragina izan du, eta Riquelme eta Reinildo atera direnean, erabat dena zapuztu zaio Atletico Madrid izan ere, 84. Minutuan Mikel Oyarzabalek baloi hartu du, Rodrigo de Paulek galdu duen baloi batean, eta Lukas Susicek ze gola egin duen, baina ikusgarria izan da, areaz kanpotikan ze efekto eman dion, ez da indartsu joan baloia, ez da gutxiagorik ere, baina eman dion efekto hain izan da handia, ikusgarria benetan kroaziarrak egin duen gola, esaten da beti ez, futbolean ikasi egiten da, baina hau ez da ikasten, hau berezko talentua da, benetan Lukas Susicek iruditzen zait baduena, eta geixeago frogatu beharrean da, izan ere, areaz kanpotik sekulako jaurtik eta dauka, eta Realak horrelako jokalari bat behartzuen, eta gaurkoan ikusi da, areaz kanpotikan botatzen duzunean ere, golak sartzen direla. Horrela amaitu da norgehiagoka, esan dugu, Reala dominatzaile aritu da, Atletico Madrid ongi itxi da, baina Atletico Madrilen planteamendua ez da bat ere ona izan. Txolo Simeonek gauzak asko aldatu beharko ditu, zerbait lortu nahi baldin badu. Behintzat, bitartean halako talde bat izaten jarraituko du, azken urteetan ere konformismoa nagusi izan da Manzanares aldean, eta benetan euren kontuetan biziko dira.
baina niri ez zait egokia iruditzen daramaten bidea, kontua kontu horixe hautatu duten. Hauxe beraz esan beharreko, aurrengoan gehiago izango zuen, bitartean ongi izan, agur.